ariketa, badatoz goi mailako izenez beteta, oiko bertso eskemak astinduz kolpeka, datak agendan jarri ta euki gordeta, maiatzerako plana baduzue eta. Bertso jarduna nondik ta nola deskriba, eraiki bada gorputz batzuei begira, baina aldatu nahi bada gure perspektiba, olako espazio bat da alternatiba, plaza espadago egina guztion neurrira. Bertso sistema nola ez da izango larba, gorputz jakin batentzat badute enkarga, jendaurrea ez dadin bilakatu karga, elkartzen elkar zaintzen ez dezagun tarda, duin plazaratzeko sare bat behar da. Fitxaje seguruak edo ausenteak, tarteka dauden tipa intermitenteak, ahots desafinatu ezain potenteak, despistatuak eta inteligenteak, denak dira guretzat erreferenteak. Ireki dituzue bide hain ederrak, non ez ziren kabitzen etxaiak liderrak, non haitzen diren bertso onak ta okerrak, naiz batzutan irentsi amorruak errak, batzuk hemen dirau zuei eskerrak. Ez duten ez importa puntuek ganorak, tan orden ona ez du definitzen modak, kidetzat lagun ginak ta pamelan lorak, denok euki dezagun holtzan lekutxo bat, bide berrien alde gozatu senyorak, kidetzat lagun minak ta pamelan lorak, denok euki dezagun holtzan lekutxo bat, bide